Ander, zer moduz iristen zara final hontara? No, ez sentsazio? Ondo nik uste, atzoko helburua pasatza zen besterik gabe eta lortu nuen, egia da arazo txiki batzuk edukin ditula, ezien jetxira perfektua izan, baina nahiko solido aritu gintzen eta azkenean horrek konfiantza ematen du final erdietan ondo egiteko eta nik uste aukera baitu dela hor finalean egoteko eta finala ondo egiten badu hor egon naizela burukan. Baina gustora, zure lanarekin gustora? Bai, batez ere helburua bete nuelako, ez? Helburua besterik gabe sailkatza zen, ez zen ez posturi lortza ez ezer eta helburua hori izani nahikoa izan zen helburua betetzekin. Egia da hobe egin ezakela, baina nik uste dut lana txukun egin nula eta horrekin pozik nago. Finalera behiraz, baina hor zaudela, bi aldiz esan du askotan izan zara laugarren, arriskatzera, ez arriskatzera, ez dakit ez dago zen buruan? Arriskatzekotan finalean, oraindik finalerdia pasatu behar dugu, finalerdia nik uste nire mailan egin ezkero arrazorik gabe pasako naizela finalera, baina denok ezagutzen dugu kirolau eta badakigu ondo egitea ez dela erresa, oso konzentratua gomar dugula eta azkenan hori da nire helburua, ez? Bihar jetxiera solido bat eta finalerdian eta gero finalean finalerdiko arazo txikiak edukiko banitu, horiek soluzionatu eta onena eman eta ea zorte pixkatekin domina hori lortzen duan.